Kaixo, Elene naiz, 11 urte ditut eta Elizondon bizi naiz. Etxean untxi bat daukat, Txuri izenekoa. Nire ametsa mundu osoa ezagutzea da. Nirekin etorri nahi duzue, goazen! Txinan gaude. Kaixo, Joli naiz eta hau Txina da. Mundu ezagutu nahi dut, etor zaitez nirekin. Nola joango gara orain? Orain, Ameriketara. Eta nola joango gara? Ez dut ideiarik, ez dut dirurik. Badakit, robot sortzailea naiz eta sortu berri dudan robot batean joan gaitezke. Zizare erraldoi bat da eta bere gainean jarri gaitezke. Gainera, hegalaria da eta ziztu bizian iritsiko gara. Bai, aurrera! Kontxo, erraldoia da. Elene, jar zaitez hemen. Jon Li, zer gertatzen ari da? Altuera galtzen ari gara. Amatxo maitia, zelako sustoa. Jainko potoloa, zer da hau? Non gaude? Kaixo, kuku naiz eta hautza Bubulandia da. Hala, oso txikiak zarete. Ja, goze alduzu, Bai mesedez, goze handia dugu. Etor zaitezte gurekin, goazen. Begira, hartu ezazue arko frituak, oso onak daude. Eskerrik asko, kuku. Bapo eginda nago. Bal daukazue oliorik, gastatu egin zaigu. Eta horregatik orain hemen gaude. Txizarea funtzionatzeko behar dugu. Ez, baina begira, mendi horretan tontorrean kutsabe magiko bat dago. Desioak betetzen ditu, hartan olioa eskatzen dezakezue. Bai, guazen! Begira, karramarroa. Baina, nola igoko gara karramarroa gu ikusi gabe? Badakit, nik karramarraren atentzioa deituko dut, orduan zuk beste aldetik igoko zara, eta pasatzean nik korrika igoko naiz. Azkar, Elene! Gutxigatik! Goazen, iluna egin zaigu eta... Nik kutxe magikoa naiz, eta hiru desio emango dizkizuez, baina ongi aukeratu. Bale, gure zizarea olioz beteta nahi dugu, baina betirako. Bigarrena, mapa bat, mundu osoko mapa bat. Eta azkenik, Groenlandiara eramatea. Bai, sartu, izugarrizko hotza egiten du. Kaixo, gu Jon Li eta Elene gara, Txina eta Euskal Herrikoak. Ni esan naiz 12 urte ditut, eta hauek nire pinguinoak dira. Zientzialaria naiz, eta nire pinguinoei hitz egiten irakasten ari diet. Bai, txela! Guazen pinguinoak. Pinguinoak, ez! Esperimentok egiteko erabiliko zaituztet. Aizue, altxatu, gizon bat etorri da eta pinguinoak eraman ditu. Windin berlo dago, guazen pinguinoak hartzera. Uste dut etxera joateko ordua dela, oso ongi pasa dut, gauza asko ikasi ditut eta oso gustora egon naiz. Agur lagunak! Agur!